BBK Sasoiko podcast. Ahaztezina, Jesus Cesaren eskutik. BBK Sasoiko bigarren literatur lehiaketaren lehenengo saria. Esperientzia ahaztezina. Maitane ekonomiako ikaslea da, Deustoko Unibertsitatean. Madriletik dator, non bere aita ezarri zen karrera bere amaitu ondoren duela 30 urte. Aita tolosarra da, baina Madrilera ezkondu zen. Oran, Maitane Bilboko amama bolondrez baten etxean bizi da, gastuak arintzeko eta elkarrekin partekatzen dituzte esperientzia batzuk. Maitane! 7 erdiak dira. Altza Maitane, edo berandu helduko zara kontabilitateko azterketara. Arraio, zein berandu den, nola da posible? Lo geratzea, noiz eta azterketa egunean, pila madarikatuak, zein une desegokia hiltzeko zuena. Arin Maitane, kafea eta ogi zigortua prestatuta daude. Mila esker Feliza, ez dakit zer egingo nuke, zu gabe. Sorte hon izan. Eskerrik asko, banoa arineketan. Kaixo Maitane, zen moduz joan zaigu eguna? Oso ondo, azterketa pentsatu baino hobeto atera zaiteta. Posten naiz zugatik. Niri pena ematen dit, laster alde egingo duzula pentsatzeak. Lasai Feliza, oraindik hilabete eta erdi falta da ikasturtea bukatzeko. Badakit, baina zu gabe berriro egotean, eguneroko errutinaz eta bakardadeaz pentsatzeak gogaitu egiten nau. Tira, Feliza, zer deritzozu patata tortilla bat egiteari? Ederto baten. Eta edateko, eskaratzean gordeta dudan sagardo botila bat zabalduko dugu. Zure azterketa gainditu izana ospatzeko. Ados, nik maiaz prestatuko dut bitartean, eta musika pixka bat jarriko dut, alaitzeko. Sukaldatzen dauden bitartean, trikitiaren doinua entzuten da. Afalostean, apur batean geratzen dire hizketan. Zer, honez gero lagun mordoa izango duzu unibertsitatean, ezta? Irrikitan nago zure lagunetako bat noiz aurkeztuko. Feliza, nire ema biologikoa baino guzkuseragoa zara gero. Lasai egon, zeo zer dagoenean lehena izango zara jakiten. Zure esku dago esatea edo ez, noski. Eta parkatu gehiegizko konfiantzagatik. Baina 3 urte segidan elkarrekin egoteak askorako ematen du. Biharamunean, Eskerrak gaur larunbata den, atxoko sagardoak aje eman dit eta. Hau gazte makala, kopa batengatik. Ez da hasi berriro zure txantxekin, Feliza. Gaia saldatuz. Gaur erosketak egitea tokatzen da. Merkatura lagunduko didazu, bakalioa Bizkaitarrirara prestatu nahi dut. Osagaiak non erosi erakutsiko dizut. Eta bide batez, kontatuko dizut nire garaian baserriko produktuak plazara ekartzen genituenekoa. Ados, baina trukean, zu nirekin etorri behar zara Bidebarrietako liburutegira hitzaldi bat entzutera. Gakoa, zure erabaketan dago, du izenburua. Islari ezagun batena, Mario Alonso Puig. Ziurgabetasuna, aldaketa eta erronka garaian nola jokatu ikasteko. Ederto ba, bide batez, aspaldian ikusi gabeko lagun bat gonbidatuko dut kafetxo bat hartzera, hitzaldiaren ostean. Zu gero, geratuko egongo baitzara zure lagunekin. Larun bata da eta zer demontre. Zure adiniko jendearekin disfrutatu behar duzu. Nik ere nire garaian egin nuen moduan. Feliza eta Kontxi kafetegian. Aspaldiko Kontxi, bezarkada bat, zer modu zabiltza? Tira ba, nahiko ondo neska, zer esango dizut. Ezin naiz kezatu. Inazio, zenduzunetik, ahal dudan moduan moldatzen naiz. Diruaren aldetik dena konponduta utzi zuen nire alde. Txarrena bakardadea, hori zen. Ezin dut jasan. Egunero bildu behar ditut indarrak etxetik ateratzeko. Etxea nire gainera jausten zait. Ulertzen dut.
Horixe baietz. Ez aukeratutako bakardadearen itzala beti usatu nahian ibili beharra. Lehenengo urtea behin pasatuta, kiroldegira apuntatu nintzen soinketa fisikoa eta igeriketa egiteko. Nagusien talde polita osatzen dugu, eta horrela apur bat distraitzea lortzen dut bederen. Seme-alabak kanpoan dabiltza lanean, eta denbora gutxi dute ama ikusteko, badakizu. Ondo egiten duzu neska, zure burua zaindu behar duzu, fisikoki zein mentalki. Seme-alabek euren bizitza daukate, euren familia, euren garapen profesionala. Beti animatu izan ditugu hizkuntzak ikasteko, eta azkenean atzerrira joan eta bertan ezarri egiten dira gurasoengandik urrun. Ara, gauza bat esango dizut, ni behintzat ez naiz damutzen egin dudanaz. Ez da ni ere, egin dezagun topa daukagunagatik. Orain, ni kontatuko dizut sekretu batzuk. Osasuna, gure adiskidetasunagatik. Gabaz, Felizaren etxean, telefonoaren hotsa entzuten da. Niretzat izango da, nik hartuko dut. Bai, jakina. 12 bai, dutxe bat hartu eta banago prest. Parkatu Maitane, besteren kontuetan sartzegatik, baina inoiz ez dut ulertuko egungo gazteon ohitura hori etxetik hain berandu ateratzeko. Gauez libreago sentitzen gara, begirada da deseroso eta zentsuratzaileen kanpo. Eta orain, banoa. Edo berando llegatuko naiz. Feliza ispilu handi baten aurrean. Maitaneren paineluak eta kolonia probatzen ditu. Begira, Feliza, nahiko ondo egokitzen zaizkit Maitanaren paineluak. Eta, kolonia hau oso freskoa da. Espainiak gorriz margosten ditu eta Pamela bat janzten du. Beno, ez egoin gaizki neska, gazteagoa dirudizu. Oraindik gai zara zure bizitza aldatzeko. Popatik besteen iritziak. Eta oso balio handikoa zara, Feliza. Zere egin duzu zure bizitzarekin, Feliza. Tratu hobea merezi duzu. Beldurra ez dadila izan oztopo bat nahi duzuna egiteko, Feliza. Ez da mutu saiatu ez izanagatik. Goizeko 3:00. Maitane etxera heltzen denean, Feliza korridoreko zoruan topatzen du, etxanda, indargabe. Baina, Feliza, zer gertatu zaizu, ondo zaude? Larrialdiko telefonora deitzen du eta Feliza lasaitzen saiatzen da. Lasai egon, Feliza, laguntza zerbitzuetara deitu dut, bidean dira. Zorabiatuta dago, lehen sorospenak jasotzen ditu larrialdiko zerbitzuen partetik. Ez dakit zer egingo nukeen zu gabe. Zu, bere senide al zara? Ez, berarekin bizi naiz. Berdin dio, ez da larria. Tentsio erorketa bat izan da. Bere medikuaren kontrolpean jarraitu behar du badazpada. Jo, eskerrik asko, zelako susto hartu dugun. Eskerrik asko, Maitane. Igandea, Maitane gitarra jotzen du bere logelan. Feliza ditu, gustuko duzu doinu hau? Ez dakit ba, ze musika mota da hori? Zurea da, zuk egin duzu? Bai, rap musika da. Eta zer dio letrak? Letra anitzak daude rap munduan, denetarik. Egia esan, nik harin eta fandangotik aparte ezer gutxi kontrolatzen dut. Eta zazpi jauzi ere. Feliza, gauza bat utu zait. Zergatik ez goaz Santiago plazara dantza egitera? Gaur erromerria eguna data. Zuk dantza horiek eragutziko ahaldizkidazu? Erromerria Santiago plaza, euskal dantzak dantzatzen, zazpi jauzi. Inoizko parisarik handiena izan du. Egundokoa, hain erdoilduta nengoen. Eskerrik asko, Feliza, mundiala izan da gaurkoa. Terrible zara gero. Banengoen ni izan zoian zeundela. Ni itota nagonez gero. Guazen itxera, mesedez.
gaur aitari adarra jotzeko beste dantza ikasi egin dut eta. Gizajoak ez dauka barkamanik, tolosarra izan da eta ideiarik ez dauka dantza egiten. Arrazoi duzu, gaurkoz nahikoa da, leher eginda nago. Goazen etxera, bihotzekoak eman baino lehen. Etxean, bueltan. Felisa, erosketetako gastuak eman behar dizkizut. Nahi duzu bizun bat egitea? Bizun? Zer da hori? Ordaintzeko modu bat. Tira, zure aurpegian badakusat ez dakizula zer den. Jesuk, ez dakit ba. Jadanik ez daukat burua gauza berri horietakoa. Baietz, Andrea, hurbildu zaitez eta erakutsiko dizut nola egiten den. Oso erraza da eta. Eta bide batez irakutsiko dizut bilaketak egiten interneten. Maitane, nolakoa du bizimodua Madrilen? Egunen batean bizitan joatea gustatuko litzaidake. Picassoren Gernika ikusteak asko postuko nintzake. Beste edozein lekutan bezala bizi daiteke. 1000 modu diferente daude, baina... Zergatik ez zatoz Madrila nirekin? Gauza pila dago egiteko eta ikusteko. Etxean lekua badago eta denboraldi bat bertan emateko. Museoak, musikalak, giroak... Denaz gozatuko zenuke seguru. Eta igual, inor ezagutuko zenuke zure tankerakoa gustura egoteko. Ez jarraitu, Maitane, mesedez. Kusitateaz galdetu dizut, besterik ez. Ondo baino hobeto dakizu ezin ditudala nire etxea, nire ingurua eta nire ailegatuak erraz utzi. Horregatik ez naiz segundo bere ez atera hiri bildutik. Bakarrik geratu nintzenetik. Hitza eman nuen. Ikasturtea bukatzear dago, eta Maitane Madrilera bueltatuko da horren ondorioz. Zer duzu bada Felisa gaur, hain goibele egoteko jakin daiteke? Inor baino hobeto dakizu lastana. Zure azken eguna da etxe honetan, eta Madrilera zoaz betiko. Animo Felisa, gauza honekin geratu behar zara, igarotako momentu honekin. Elkarrekin kontatutako sekretuekin, eta batez ere pentsatu hurbil egongo naizela, eta nire buruan edukiko zaitu dela beti. Ulertzen dut, bai, gauzak diren moduan hartu behar dira. Nork bere bidea jarraitu behar du, baina ezin dut saihestu pena hau. Ala itorpegi hori, Andrea, zuk oraindik gaztea zara bizitzaz disfrutatzeko. Eta nahi duzunean, ni ikustera etortzeko aurrez ordaindutako tren txartel hau eta Reina Sofiako museoa bizitatzeko sarrera oparitu nahi dizkizut. Eta horrela, Gernika kuadroa ikusteko aukera izango duzu. Mila esker, Maitane, oso atsegina zara. Eskerrik asko guztiagatik. Zure gurasoak asko postuko dira zu berriz haiekin ikustean. Nik ere sorpresa bat daukat zuretzat. Atzo, Arreaga antzokitik pasatu nintzen, eta La Cubana konpainiaren Campanadas de Boda musikalerako 2 sarrera erosi nituen. Felisa! Ez da izango indirekta bat, ez da? Beno, bada, igual eskertzen dizut, musikalak asko gustatzen zaizkiteta. Felisa Maitane agurtzera joan da tren geltokira. Maitane trenera egoten da, eta eseri ondoren leihatilatik Felisari so egiten dio. Maitane esnartu egiten du. Nagusiekiko duen ikuspegia aldatu duela azken arte hauetan, eta konturatu da zeinen garrantzitsua izan den Felisa berarentzat, bizitzaren ikasgai ona dudarik gabe. Felisa hausnartu egiten du. Ez ditu gazteak lehengo modura epaitzen. Ez da beren gustoko musika, janskera eta jokabideak ere. Esperientzia pizgarria izan da, bizipoza eta indarra eman baitizkio. Eta orain, Ukrainiako familia bat etxean hartuko balu. Felisa bidaia agentzia batera sartzen da. Egunon deizuela. Hala lekarri, zertan lagundu ahal dizugu? Bidei bat egin nahi dut. Nora joan nahi zenuke? Pentsatuta duzu zeozer? Berdin zait, libre daukazuen lehen destinorako. Tori bizatxartela, eta kobratu mesedez txango guztiak barne. Hemen dugu bat, Alemaniarako. 2 egun barru, ondo datorkizu? Zeren moldatzen zara atzerriko hizkuntzekin?
Hizkuntzak zertarako behar ditut nik? Alde egitea besterik ez dut behar. Nire bizitzari astindu bat emateko garaia heldu da. Hegazkinaren leihatilaren ondotik, azafatari irribarrea eginez. Ez dut inoiz hegazkinik hartu. Lehen aldiz sentitzen naiz benetan libre nire bizitza osoan. Patuak gidatuko du nire etorkizuna. Tori, hemen duzu eskatutako laraia zukua. Ongi etorri, ametsak konpainiaren hegaldira. Todos los episodios de BBK Sasoiko Podcast puedes encontrarlos en bbk.org.